Hasieratik etortzen da Indiatik, bale? Hindu disiplina bat da, eta han erabiltzen dabe. Gertatzen dena da, Estatu Batuetako prostitutak hartu zuten berak makila baten bidez erosoagok egoteko, dantza sensual egiteko. Orduan, etortzen da Indiatik. Pole dance, exotic, zera moduko bat, dantzatzetak, takoiekin, normalean erabiltzen dugu praka luziek, eta horretan dantza gehiago egiten dugu. Lurrean eta erabiltzen dugu bebai barra. Pole sporten bakarrik dira akrobatiko diren eziketak, fizikoak. Pole sport niretzako ez da sensualitate askorik ez du. Sport niretzako ez du. Egin duzuna da, barran egiten dituzu kirolak dira oso zailak, eta erotikolki lotzea, depende bakoitza, baina niretzako da hori baino gogorrago. Gu ditugu hemen taldeak 4 urtetik umeak, eta uste dut pertsonik helduena ditu 54 gutxi gora bera, baina edonor egin dezan. Espainia eta Euskal Herrian bai gehienetan gara emakumeok, baina bai gizonak egiten dute, eta neska eta mutiko be munduan zehar. Hemen esan dizudan bezala, Espainian eta Euskal Herrian gutxitan dira, baina bai daude be bai. Gu ikusten dugu normal, ze guretzak kirola bat denez, gu ikusten dugu kirea garela guztiok. Orduan, gu aldatzen gara eta daude mutilak barruak eta ez gertatzen. Azkenean, kirea gara guztiok. Federazio internazionala badu, baina badaude beste federazio be bai. Eta gure txapelketa daukagunez, nik uste dut datorren Joko Olimpikoetan exhibizioa egongo da, eta betetzen ditugun parteak guk estu dugu azkenean izango garela deporte olimpiko, kirol olimpikoa bai. Gu daukagu estigma hori, gu borrokatzen ari gara hori kentzeaz, ze guretzat ez da kirol bat.